Aukeratu den musika taldea izan da Kolpeka, Gernikatik, batez ere azken urteetan transmititu diaten ilusio eta motivazioagatik, hor jende gaztea jarkorra egiten kaskamotz-eszena bultzatzen, eta zuzeneko itzela, eszenatoki gainean jarrera atope, eta gero eszenatoki atzean ere ikusten da eszena maite dutela, saiatzen direla kontzertuak musika sustatzen eta horregatik. Aukeratu den diskoa izan da Fontaines DC-ren Skintifia, eta hau aukeratuz, azken 3 urtetan Spotify urtean baiaran egin didan laburpenean agertu zait, azken 3 urtetan agertu zaidalako. Lehenengo postuan ez bada, 2. edo 3. eta horrexegatik, buelta asko eman dut. Aukeratu den kantua izan da Oasisen Morning Glory, sekulako abestia iruditzen zait. Taldeak duen abestirik borobilena, introa bakarrik entzuten duanean motivazioa pizten dit, eta ez dakit, sentsazio introa entzun da goraka egiten dut. Hemen Okimokiren intzakigatik abestiaren letra aukeratu dut. Iruditzen zait ere zerki oso aproposa musikaren munduan dabilen jende guztiarentzat, eta musikarientzat, irratsaio, kolektiboentzat, gauzak zergatik eta nola egin behar diren oso argi islatzen duelako. Hau da argien eukiduan galdera, Aritz Tarran Estaien eta Armarriko abeslaria, musikaria, eta iruditzen zaite Armarrirekin frontman itzela dela, oso gortitza dela bere abesteko eta mugitzeko era, eta gero Estaienerekin ere beste modu batean badaki nola bilatu, polifacetikoa iruditzen zait, eta horretaz gain pertsona itxela. Streaminga atope, streaminga erabiltzen du denbora guztian. Eta gero egia da disko jartzaile bezala ere ibiltzen naizela oso tarteka, baina vinilo bilduma badut, baina gehiago entzuten dut pintxadetan etxean edo orduan streaminga top. Hau ere oso argia, etxera joko dut Gasteizko Txipia tabernara. Egia da azpiegitura aldetik nahiko desastre dela dituen zutabengatik eta kokagaguneagatik, baina etxean, giro bikaina dago beti, artisau garagardoa ezin da gehiago eskatu. Eta ikusle bezala ere etxean geratuko naiz, Geldoradora joko dut. Iruditzen zait areto oso aproposa, oso egokia soinu aldetik, eta gero ere ez da mitiko areto bat eszenatoki altua duena baizik, eta gertutasuna badu. Espero dut nire bizitzako kontzertu oraindik iritsi ez izana. Eta ez dakit, horregatik jo dut iazko kontzertu batera asko gozatu nuna, izan zen Jaibiz kontzertua Mondran Rollen, eta horixe, izan zen kontzertua jende gehiagirez egon horrelako makro jaialdi bat izateko, inguruko guztiak ziren ezagunak eta guztio gauden irribarre batekin. Etzen diruarekin izan zen Olentzerok ekarritako bono kultura hauetako batekin, elkarren gastatzekoa, eta izan zen Kortaturen azken guda dantza zuzenekoa. Erosi duen azkeneko diskoak bi izan dira, erosi ditut ez aizkit oraindik iritsi preorderra indudalako, eta izan da Belumen Gure Gerra, eta Arresiren Aurrera Beti, mendeku diskaken zigiluka.